Bueno, ba, hasingo gara, bale? Arratsaldeon, eskerrik asko, Oian Eder Euskararen Etxea etortzeagatik. Eta, bueno, ondo dakizuen bezala, eragiteko jazten, Gasteizko Euskaltzaleon gogoetarako uneak eta guneak zikloaren azkenengo saioa izango da gaurkoa. Ziklo hau Arabagarak, Arabako Euskara Taldeen Federazioak, Geu Elkarteak, Lazarraga Kultura Elkarteak eta Aleak elkarlanean antolatu dugu azken lau hilabeteotan eta gaurkoa da laugarren saioa. Gaurkoarekin lau saio eskaini dira eta protagonista desberdinen motivazio ikuspegi eta bizipen ezberdinak ezagutu ditugu. Ziklo honen helburua gazteiztar euskaltzaleei formazioa, informazioa eta hausnarketarako elkar ezagutu eta berazteko uneak eta guneak eskaintzea izan, zuen asmotzat, bai? Eskaintzea izan da asmo nagusia. Gaurkoan, Arabako Esperientzia Komunitarioak Gasteizerako eredu izenburupean, ba, bueno, gonbidatu ditugu Aiaraldea Ekintzen Faktoriako Gartzen Garaio eta Lautadako Euskararen Komunitateko ondo esaten dituen, Joan Ander Ruiz de Pinedo eta Oskar García de Bikuña. Joan Ander, ondo esan dut? Bai, Joan Ruiz de Pinedo da? Ah, Joan, hori da, gaizki esan dut. Joan Ruiz de Pinedo, bale. Orduan, gaurko saioa banatuko dugu bi partetan. Lehenengo partean, beraiek aurkeztuko dizkigute euren proiektuak, ordu bete ingurukoa izango da. Ordu erdi emango diogu bai Aiaraldeako Gartzen eta bai Joni eta Oskarri. Eta gero, egin nahi duguna da dinamika batzuk egin nahi ditugu zuekin, bai? Ea, izenburuan esaten dugun bezala, ea gaur entzuten dugunetik, zehozer ataratzen dugun, ba, Gasteizerako, ez da. Orduan, Aiaraldeko eta Lautadako Esperientzia Komunitarioen berri izan ondoren, prozesu horietatik har daitezkeen gako irakaspen edo eta ereduen inguruko gogoetak partekatu eta Gasteizko Euskararen komunitatea irudikatu eta balizko urrats komunitario baten inguruko iritziak trukatuko ditugu. Horretarako talde hausnarketarako tartea zabalduko dugu gero eta bi dinamika egingo ditugu. Ikusten duzu hor mapa handi bat, hori izango da lehenengo dinamikaren ardatza eta bueno, irudikatu nahi dugu Gasteizko mapa euskaltzalea. Nortzugaren eta zertan eragiten dugun. Eta bigarrenean, bueno, ba, gaur entzundakoetatik zer ikusi eta ikas dezakegun. Zeintzuk izan daitezken erabilgarri Gasteizerako eta bueno, eskatuko dizugu ba bakoitzak hiru ideia entzundakoetatik hiru ideia nabarmentzea. Eta bueno, horretatik abiatuta ba ea gero zer garen kapaz egiteko. Orduan besterik gabe, aurkeztu dizkizuedia gaurko hiru gonbidatuak. Jon eta Oskar, Lautadako Euskararen Komunitatearen izenean datoz, komunitatea Lautadako izaera ezberdinetako taldeak artikulatzeko gunea da, taldea jartzen du erdigunean, edo jarri izan du erdigunean, hizkuntza ohiturak ulertzeko eta aldatzeko sistema eraldatzaile gisa. Eta Gartzen, ba, Aiaraldea Ekintzen Faktoria, badakizu estrenatu berria dutela, duela gutxi egin dute inaugurazioa, baina, bueno, prozesua oso luzea izan da, 2000, bueno, aspalditi dator, baina Aiaraldea 2020 gogoeta estrategikoan, ba, jauzi handi bat egitea erabaki zuten. Vale? Euskaraz egituratuko diren proiektu eraldatzaile berriak sustatzeko erabaki hartu zuten. Eta, bueno, demostratzen ari direnez edo, ba, egiten ari dira, ez da. Dirudienez, Aiaraldeko hauek, ba, hitzezko pertsonak dira, eta duela gutxi inauguratu dute Ekintzen Faktoria, eta beraiek azalduko digute zeintzuk diren gako nagusiak horren inguruan. Eta, ba, hori, bi orduko iraupen aurreikusten diogu saio osoari, eta beraz ni zildu ingo naiz, eta emango diet hitza beraiei, eta ea kapaz garen, ba, denborak banatuta denon artean, ba, bi ordutan amaitzeko gaurko ditugunak. Ongi etorri, zuena da hitza, mikrofonoak zuena dira bebai, eta gero jarretuko. Oso ondo. A ber, entzuten da? Bai? Bara. Jarriko dut PowerPointa. Bale, ba, bueno, arratsaldean,
Iñaki esan duzun bezala Oskar eta Jon gara. Eta bueno, pixkat honen asmoa da gure ibilbidean berri ematea, ez? Zelan heldu garen gauden tokiraino eta zelakoa izan den ibilbide hori eta egituratze prozesu hori, ez? Eta bueno, aipatzea gure hau azaltzeko edo azalpenak emateko modua, ba, saiatuko garela pixkat kronologikoki joaten, ez? Ba, pausoz pauso eta mugarriz mugarri azaltzen. Gurea ez baitzen izan hasieratik gaur dena. Hasi ginen gehiago elkarte bat bezala, ez ginen hasi lautada osoan eragiten, eta bueno, izan zen prozesu nahiko, ez nuke esango luzea, nahiko ibilbide motza kakotxen artean eukidugulako, bueno, tira. Eta, bueno, lehenik eta behin bai igual aipatzea, honetan ernaiz gehiagin luzatuko, pensatzen dualako zuetako gehienok ezagutzen duzuela dagoeneko lautada, ez? Baina bai, behintzat, kokapen motz bat egitea. Lautada bakizue, Arabako kuadriletako bat da, bertan 13.000 biztanle bizi gara, eta, bueno, 8 udal osatzen dugu. Bertan oso berizketa nabari bat dago, badielako 3 herriburu, nolabait esateko, Agurain 5.000 biztanle, Dulantzi 3.000 biztanle, Araia 1.500 inguru biztanle, eta beste guztiak beste 60 bat herri dianak, dira oso herri txiki eta gaina sakabanatuak, ez? Ba, 40, 80, 100 biztanle bitartekoak. Horrez gain aipatzea, lautada osoan, udal gobernuetan 3 alderdi besteik ez daudela. EAJ-PNV, EH Bildu eta Dulantziko alderdi independientea. Hortaz, ba, bueno, hoiek diagako batzuk gerokoan gertatutakoak eta gure ibilbidea nolabait ulertu alizateko. Eta hain beste gabe, hasiko gara ba, gure ibilbidea pizkat azaltzen eta horretako Jon Biri pasatuko diotitza. Ja, nik apur bat kontatuko dizuet ibilbidea eta nola iritsi ginen lautadako eskalaren komunitatea sortzera. Lautadako euskararen komunitatea eta 75 ordu ekimena aurretik, euskara taldea bazeuden lautadan zehar, Barrundian Satola, Araian Atxun, Zalduendo Marisoro, Agurainen Baietz eta ondoren Olbea. Euskara taldeak ziren batez ere ekintza kulturala kantolatzen genituenak, baina gutxienez Olbeako kasuan, nik ezagutzen dudana, ez ginen iristen gure helburuak betetzera. Ez ginen jende askoren gana iristen, eta geratzen ginen ba, betiko jendearekin eta orduan beraz ez genituen helburuak iristen. Orduan hausnarketa bat eman zen ea nola sustatu genezaken euskararen erabilera jakitun izan da erabilera gora zihoala, jakintza gora zihoala, baina erabilera ez, eta orduan hausnarketa horretatik sortu zen 75 ordu euskaraz ekimena. Ekimen hau esan izan ere zerotik sortutako zerbait, guk egia auzoan, bueno, Donostiko egia auzoti, eta Lasarten egindako dinamikan oinarritu ginen, eta hemen, ba, nahi genuen 75 ordutan, hizkuntza ohiturak aldatzea. Gero, ba, Euskaraldiarekin dinamika hau ezaguna hau egiltzen. Hau 2016 azaroan burutu zen, eta kasu honetan aldaketa bat eman zen, bai helburuetan, ja hizkuntza ohiturak aldatze hartu genuen helburu ekimen honekin, eta antolakuntzan ere bai aldaketa nabaria eman zen. Horren arte, ba, Olbea bezala, norbanakoa gonbidatzen ziren bileretara eta egitasmoetara, baina kasu honetan ikusi genuen erakunde, entitate eta taldeetan eragin bar genuela. Orduan, bileretara hasi ginen entitateak, kirolklubak, gazte asamblada, dendariak ere bai, enpresak, guztiak gonbidatzen. Orduan, eskatzen zen erakundeetako ordezkariak etortzera antolakuntzara. Lortu genuen jende gehiago biltzeaz gain, gure egitasmoa ekimena entitate guzti horietara eramatea. Orduan, salto kualitatibo handi bat izan zen. Eta orduan, bukatu zen 75 ordu euskaraz, oso positibo baloratu genuen, baina, bueno, baloratu zen, jarraitu bat zirela horrelako dinamikak egiten, baina autokritika egin ezan genuen ez hiltzela gurainera mugatu. Eta gu eskualdeko bateko parte ginela,
Claro, bakarrik, 75 ordezkaraz bakarrik agurainen egin zen, olbeatik, olbearen hausnarketa baten ondorioz, baina erabakizion hori lautada osora zabaldu bar genuela. Orduan, nola gauzatzen egon ginen hausnartzen, eta ikusita ideia hori aurrera joan altzela, 13 bilera desberdin egin genituen lautadako herri desberdinetan. Hiru herri nagusietan euskarrek esan duen moduan, baina nahi genuen herri txikietara iritsi, azkenan herri txiki asko daude. Eta 75 ordu euskaraz ekimenean bezala, gonbidatu genituen herrietako ordezkariak eta entitate desberdinetako ordezkariak. Eta, bueno, oso bilera mamitxoak izan ziren, eta bertan jorratu genituen gaiak, izan zen, mai gainean jarri genuen, ea herritarroiek ikusten zuten lautada mailan antolatzea, sortzea komunitate bat lautada mailan, ere ikusi genuen instituzioekin elkarlanean aritzeko aukera, orduan plantatzen genuen, ea noa ikusten zuten instituzioekin lan egitea, zen, 75 ordu euskara zen, instituzio gabe egin zen. Udaletxea zuen parte hartu egitasmoan. Finantziazioa nola egiteken ere, pentsatzen hasi ginen, eta orduan ere hasi zen jaeltzuten Euskaraldia izango zenaren hori egingo zela. Oralikan ezukan Euskaraldia izena, 11 egun Euskaraz jutezen, baina ja planteatu genuen ere bai, lautada mailan antolatuko ginenez, baina lautada moduan, lautada mailan, eskualde mailan antolatzea Euskaraldia. Orduan, bilera guztien ondorioz, ikusi genuen nahia zegoela lautada osoan eskualde maila funtzionatzeko, hizkuntzoitura aldatzeko nahiare bat zegoela, euskara sustatzeko, orduan ditu genuen lautadako lehen asamblada, bai, pasa. Lautadako euskara komunitateko lehen asamblada. Asamblada horretarako ja herri desberdinetako ordezkariekin ordezkariak hitz egiten dudanean, ez daira instituzioetako ordezkariak, dira herrietako biztanlea, herri desberdinetakoak, edo entitate desberdinetako ordezkariei. Deitu genien asanbladan parte hartzeko, kolektibo desberdinetako kidei ere bai, eta ere beti egon deirekia norbanako ere bai, norbanako bezala ere, eta gonbidatuak. Zeuden, orduan, 2019ko azaroan burutu genuen lehen asanblada, hori behan eskerrean agertzen den argazkian, bilutako guztiak, eta bertan 38 herri, 20 kolektibo, ordezkariak, eta guztira 107 lagun bildu ginen. Eta hor bai hartu zen ja erabakia, bileretan plantxantzen ziren gauza horien, erabakia hartu zen. Eta erabaki genuen Euskaraldia modu koordinatuan eskualde mailan antolatzea, horrek suposatzen zuen lan guztiarekin, daire ikusi zen beharra zegoela instituzioekin lan egiteko, hor ja komplikatzen dako zua ja alderdiekin sartu zelako, baina bueno, erabaki zen, bai kontatu behar genuela 8 udalekin, kuadrilarekin eta ere kontxejuekin ere, bai ikusi genuen, kontxejuak azkenan ere garrantzia eman genien herri guztietara iristeko lekua zelako. Ere ikusi genuen, klar, ja lautada mailan zabaltzean lan karga handia ekarriko lukela, orduan liberatu baten beharra ikusi genuen, lokal baten beharra, eta hor, noski, bolondrezare bat ere beharrezkoa zen hori guztia aurrera eramatik, eraman alizateko. Orduan hor burutu zen lehenengo asanblada, gero ere bai, esan dugunez, instituzioekin elkarlana bilatu genuen, eta eskumako argazkian ikusten duen eskumakoan, handeitu genien instituzioetako ordezkariak, bai udaletxetakoak, kuadriakoak, eta kontxejoetako alkateak ere bai, bai kontxejoetako herritxiketako ordezkariak. Eta zehaztu genuen ere bai zen izango zen lautadako euskararen komunitateko funtzionamendua. Eta koordinazio talde bat sortu zen, herri desberdinetako jendearekin osatuta, gero, herri buruetan, Agurain, Araia eta Dulantzi, euskarak esan duen moduan, herri handienetan, dinamika propioa zuten lantaldeak egon dira, berain dinamika propioarekin, eta gainontzeko herri guztietan, txikinean ere bada,
eduki dugu bolondrez bat gutxienez, beste batzuetan gehiago, gauza desberdintarako kontxejoetara gaiak eramateko, edo informazio trukaketa, edo ere lan bolondreza, kartela jarri, buzoneoa, eta horrela sortu zen apur bat lautadaren euskararen komunitatea, eta orduan iritsi zen Euskaraldia, eta ja kontatuko dizue mendik aurrerakoa Oskarrek. Bai, horren bestez, Jon Big esan bezala, 2017an lehendabiziko asamblada hortan hori ebatzi zen, ez? Euskaraldiaekiko ardura edo hartuko genula, esan bezala, lautadako euskararen komunitatean, saretxoak sortu ziren herri ezberdinetan, udalerrietan, maila ezberdinetan, eta horrez gain antolatzeko, euskaraldia antolatzeko lantalde ezberdinak sortu ziren, ez? Prestakuntza lantzekoak, komunikazio lantzekoak, erakundekin biltzekoak, halakoak, ez? Hortaz, sortu ziren lantalde horiek eta herrietan eta udalerrietan baziren sare horiek, ez? Azken finean lagundu ziguten nolabait komunitatea ondo egituratzen eta saretzen, ez? Egia da, batetik oso bidatuta zegoela Euskaraldira, baina azken finean guk Euskaraldia nolabait gure egiten genuen, eta guk azken finean lautadako euskararen komunitatean bakagu egitura bat eta bertan bada talde eragile bat non funtsezko erabaki batzuk hartzen dien, ez? Norabide batzuk, eta baina egia da guk ez dakagula ahalmena edo, bai, hoxe, izkin guztietara heltzeko. Sare hauek badakate, ez? Herrian herri hori oso apropesa da guretzako, eta funtsezkoa bilakatu zen geroztik, ez? Hortaz, beste gabe, Euskaldia antolatu genuen, kriston maitzekin, egia da, gainera, ja aurreko esperientzia bat geneukala, ez? Agurainen 75 ordu euskaraz horrekin, ez? Baina, bueno, nolabait ere gainera Euskaldiak eman zigun batetik aukera jarraitzeko hizkuntza aktibazioarekin lanketan, baina bestetik aitzaki bat probesteko eta agurainik lautada osora zabaltzeko, ez? Hortaz, bueno, horrek nolabaiteko zilegitasun bat eskaini zigun. Emaitza kristonak izan ziren, oso ondo joan zen, eta horren bestez, beraz, adostu genuen topaguneekin, simulakro bat ere egitea 2019an, nolabait pilotaje bat egiteko, etortzea hartzegoen bigarren edizioko, ez? Eta bertan besteak beste, berrikuntzak, Euskaldiko bigarren edizioko berrikuntzak testatu genitun. Batez ere, entitaten lanketari dagokionez, eta guzti honekin. Eta, bueno, hori izan zen 2019an, eta 2019an ebai, amaier aldea, okerez banago, migarren asamblea da, ospatu benun, bai ezta. Eta bertan esan guratxua izan zen behar bada, lehendabizikoa agurainen izan bazen, bigarren hau izan zen Dulantzin. Hortaz, ja, ematen zuen, bagindua zela zabaltzen ez, eta ies egiten agurainen zentratutako egitura hortatik, ez? Jende asko etorri zen, izan zen lehendabiziko asamblearen antzeko kopuru bat, pixkat gehiago behar bada, orotara 111 pertsona egon ginen entitate ordezkariak eta herrien ordezkariekin. Bertan, asamblea hortan, barkatu, hasten zait pasatzea, bertan, asamblea hortan, ordura arteko ibilbidearen birpasatxo bat egin genuen, eta baitare, gure hurrengo lanildoak edo pausoak, urratsak, adostu, ez? Adostu, zeatik, esan bezala, badago talde eragile bat, ez, lautadako euskararen komunitatean, baina guk gure egiturazko erabakiak komunitateaekin ez konsultatzen, baizik eta adosten eta erabakitzen ditugu, ez? Guk eramatzen ditugu gure proposamenak, nolabait esateko, baina komunitate honen zea da, komunitatean erabakiko dugula, ez? Gure norabidea. Eta holaxe egin genuen. Eta hainbat puntu adostu genuen bertan. Batetik, Euskaraldiaekin jarraitzeko asmoa. Asmo irmoa geneukan, horrekin, gure egitekoa ikusi genuelako zela batetik. Lautada saretzea, baina estetik, zera, hizkuntza aktibazioan jardutea, ez? Hortaz horrekin ez genuekan inolako zalantzarik. Baina horrekin loturik, baita ere ezarri zen edo erabaki zen, hau egingo bagenun, izan barko zela berriro ere erakunde publikoekin elkarlanean, ez? Izan ere, Euskaraldia
Euskaldiak hanka soziala behar du, jakina, hori da muina, noski, baino instituzioak badakate guk ez dazkagun baliabide batzuk, ez? Eta zintzu izanik, Euskaldia gauzatzeko, ondo gauzatzeko, behar dira baliabide batzuk, batez ere ekonomikoak, ez? Hortaz, guk erakunde publikoen behar dakagu, baina haiek ere geurea, ez? Euskaldia aurrera eraman nahi badugu, guk gara muina, baina, bueno, esan nahi dut, elkarlan hori bi norabidetakoa dela. Eta, bueno, gero taldeekin jarraitu nahi genula, ez? Ja, etortze hartzegoen Euskaraldiak sartuko zituen arigunen kontzeptu hori, gu ja bizia geneukan, ez? Bizi genuen pilotaje hori, eta gu bagenekin ze zegoen etortzear. Bagenekien hortik joango zela, eta gaineak guk gure komunitatea talde ezberdinen inguruan egituratu nahi genuen. Hortaz, adostu genuen, talde egituratuen inguruan jardungo genuela, baina soilikoien inguruan, baizik eta baita ere, talde afektiboen inguruan, ez? Ordura arte zen gehiegi aipatu alakorik, ez? Baina adostu genuen, ba bueno, bikotekin, familiekin, kuadrilekin, olakoekin ere lan egin nahi genuela, eta are gehiago nahi genuela haiek izatea gure kide, ez? Eta, bueno, holaxe abiarazi genuen gure bazkietza prozesua, ordurako Lautadako Euskararen Komunitatea existitzen zen, baina oraindik ez zen existitzen holako bazkidetze prozesu formalik, nolabait esateko, ez? Hau, nolabait esateko berria izan zen, eta suertatu zitzaigun sortzea metodoa. Zelan nahiko genuken, hau bideratu. Eta esan bezala, taldeak izan ziren ardatz, horiek ziren horiek izan altzien kide osoak, Lautadakoak, eta horiek izango zuten horrezkero erabakiak bozkatzeko almena. Eta taldeetan jartzen genuen enfasia, batez ere, pentsatzen dugulako hizkuntza aktibazioan edo hizkuntza ohituren aldaketetan taldeetan ematen diala alakoak, ez? Normalean, alakoetan sortatzen dira, eta ez horren beste maila norbanako mailan. Hortaz, hoiei eman nahi genien garrantzia. Baina, bueno, baita ere, eta etorriko zielakoan, zabaldu genuen atea norbanakoak ere izan alizateko bazkide, baina, bueno, hoiek ez ziren izango nolabait esateko kide osoak, ez? Baina, bueno, behintzat zabaldu genien aukera. Beti ere, argi ukita, gure muina taldeak diela. Eta, bueno, prozesu horren baitan, bai galdetzen geniela, izan ematen zutenean, bintzat aukera zabaldu, nahi izan ezkero, ba, lekeko funtzionamenduan parte hartu alizateko, ez? Ba, dela gure talde eragilean, edo udalerri edo herri mailan eragiten, alako zareetan, edo, o dela gustoko dituzten egitasmoetan, gerora etorri zen ekonomatua eta horretan parte hartzeko, baina zuten zertan parte hartu zen zortan, zen autazkoa, bestik gabe. Baina bai eskatzen geniena, zen kompromiso batzuk hartzea, ez? Ze guretzako ja pasatu da garai hori non alde egoteakin aski zen, ez? Ja aldekotasunaren garaia guretzako aspaldi igaro zen, eta hortaz, badagaraia ekiteko zuzenean, ez? Kompromiso batzuk hartzeko. Larogeiko hamarkadan, igual ondo zegoen Euskaren alde gotea, baina ja beste puntu batetan gaude. Hortaz, ba bueno, kompromiso batzuk eskatu genizkien, horietako gehienak nahiko ezagunak egingo zaizkizue, ba, lehendabizikoa dakitenekin, Euskaraz dakitenei Euskaraz egitea, ez? Baita elkarrizketa elagidunetan ere, besteak ere erdaraz erantzuten badu, baina badin badakigo Euskaraz dakila, Euskaraz, ezaguna dakagu ez da. Eta, bueno, horrekin lotuta baita ere, lenda biziko hitza. Hau, bete-betean Euskaraldia da, argita garbi. Bigarrena ere, ibili bazaetea aurreko saioetan ere ezaguna eukiko duzue, gutxi dakitenekin edo ala-ola moldatzen dienekin, izkera moldatzea, doitzea, ez, euren beharretarra, euren gaitasunera, hori nolabait lotzen delarik ulerrizketa metodologiarekin. Eta gero, euskaraz ez dakitenei, eskatzen geniena, bintzat dakiten euskara pur hori
erabiltzea, o bintzat jarrera ukitzea euskara entzuteko, ikasteko, eta batez ere talde euskaldunetan daudelarik, ba bintzat euskararen erabilera ez oztopatzea, ez? Ez izatea haiek estopo besteek euskara erabiltzeko. Balakoak izan ziren, eskatzen genitun, konpromisoak edo. Bueno, honetaz igual geroxeago mintzatuko gara, batez dakagun denboratik. Eta bueno, ekonomatora pasatuko gara, hau izan zen, pasaden urtean, ja pandemian murgildurik geundela, ikusi genuen autofinantziaziorako behar bat geneukala, ez? Hortaz, egin genuen, abiatu genuen ideia zaparra bat, ja zelan lortu genezaken hau, eta ondo funtzionatu zuen, edo arrakasta izan nomen zuen ideia bat, izan zen, ekonomatu bat sortzeaena. Baina, honetako bageneukan gertu, lautan bertan, eredu bat, dela osaetako kontsumo taldea, bertan, ekonomatu bat dago, eta gaina jakin dugu, ba, bueno, aialdean ere, oazabiltzatela hortan. Eta, bueno, amaika bileren ostean, ba, itxura eman genion, egituratu genuen, eta horrezkeo, ba, agurainen sortu genuen egoitza bat. Eta zer suposatzen du egoitza bat eukitzeak agurainen, azken finean lautadako euskaren komunitatearen arena, nahiz, eta gero denda moduan funtzionatu. Ba, bueno, bertan erosten dutenak, berez, zera, komunitateko bazkideak dira, hortaz, konpromiso batzuk hartu dira. Horrekin lortu genuna izan zen, zera bat sortzea, arnazgune bat sortzea agurainen, ez? Gainera, zera, ekonomatu hau bolondresek osatzen dute edo kudeatzen dute, ez? Honetan ez dakagu liberaturik ekonomatu honetan. Hortaz, sortu ziren taldeak ba, ekoizlekin harremanetan jartzeko, txandak egiteko dendan bertan, ez? Hortaz, hor zer lortzen dugu, ba, kriston kohesioa komunitatearekiko, ez? Kohesioa ezagutaraztea, ez? Ze, horrek azken finean kriston eragina izan zuen, behintzat, herri mailan. Komunitatea sendotzen lagundu zuen pila bat. Ana guztiz ere, eta autokritika eginik, jakin bakigu irizmen mugatua euki genula, ez? Ba, zera, agurainen bertan egonik, ba, bueno, batez ere biltzen genitunak izaten ziren agurainarrak edo gertukoak, edo agurainen ibiltzen oidienak, alakoak, ez? Gero egia da baita ere, ba, bueno, koizleak lauta osokoak diela, eta hortaz, ba, bueno, hor ere zabaltzen dugula. Baina, bueno, etxeko lan gisa edo erronka gisa dakaguna izango litzateke kontzeptu hau zabaltzea ikusi dugulako zelan sendotzen eta kohesionatzen duen gure komunitatea. Hortaz, oraindik ez gara hasiak honetan, naiz eta asmoa badakagun, orain hasi gara lehendabiziko hitz egiten, baina ikusiko dugu ia nola zabaldu hori, ez? Edo jendea erakartzen agurainera edo ekonomatoa eramatea herrietara, ez? Izan litekeela beste bide bat. Baina bueno, hoixe. Gero bai aipatzea ikerketa zera, talde egitura talde afektiboekin ulerrizketa eta eusle ikerketa batzuk ikerketa bat egin zela lautadan, ados, ba hoize kuadrilekin eta bikote batzuekin, bueno, hontan ja ibili ginean ez pasaren egunean, ba ez diogu buelta larre emango eta zuzenean urrengora. Eta Euskaraldia 2008-ri dagokionez, esatia, bueno, nahiko zea izan zela. Ez zula ere kriston garrantzia auki, ba, batez ere guretzako, ez dakit nola esan, baina bueno, pandemia goran geunden, batez ere telematikoki bidatu genuen, eta gainea bageneukan abantaia bat, zela lanik handiena behar bada, edo berrikuntzak ekartzen zuena zen entitaten lanketa egitea, baina guk hori dagoeneko egin genuen simulakroan, ez? Hortaz, ba, bueno, ez zuela gure jarduera oso hartu, ez? Eta egin batean eskartu zen. Gaina pandemia egoeran egonik, ba, tira. Eta, bueno, lehen hitz egiten egon garenean, ia zein nazi lehenago eta zein geroago, adostu dugu hola egitea, ba, guk amaitzeko dazkagula pixkat berri txarrak emateko, baina, bueno, ez horren txarrak edo hola espero dugu behintzat. Lehen pasatu duan diapositiban, aipatzen duen hitzarmenak eta, ba, bueno, guk aspaldi ibili gara,
Azken urteotan ibili gara urteroko hitzarmenak egiten, ez, udalekiko, batez ere Euskaldia dinamizatzeko, hori zelako egiteko handiena, ez? Eta gupilatzen genuen ja lortzea bi urteetako hitzarmena udalekin. Ez bi, ez bat, bostetan, bost udalerritan bai adierazi dutela asmoa, baina jaso dugu alderdi batek gobernatutako hiru udalerritan, tartean Agurain, Herriburua, erabaki dutela elkarlana ustea. Esanik edo argudiatuz, Euskaraldiaren lidergoa Euskara Zerbitzuaren eskuetan utzi nahi dutela. Hau guztia, gainera, Euskara Teknikari bera kontra esanik. Ze Euskara Teknikariak esaten zuna, zen hain justu kontrako, ez? Euskaraldiak egon behar dula enka sozialaren eskutan eta ez udalen eskutan. Baina, bueno, honek guretzako agerian uzten du, ba, ez dakitela oso ondo zertan datzan Euskaraldia, bestela ez lukete alako erabakik hartuko, ez? Eta guk bai sentitzen dugula behar bada, nolabait, privatizatu edo monopolizatu egin dutela, ez, Euskaraldia lautan. Eta, klaro, honen gainean, zein da gure ikuspegia. Guk pensatzen dugu, guztiok batera, joan behar dugula, ala batez, ez, herri guztiok batera. Olaxe erabaki genuelako gure zorreatik. Eta gainera, erakunde publikoekin, elkarlanean egingo zela, ala ezala egingo. Horiek dira gure oinarriak eta hori da gure izateko arrazoia. Hortaz, izan zen ondorioa, gure diru iturrik nagusiena, garrantzitsuna galdu genula, eta horrekin batera gure dinamizatzailea. Gure dinamizatzailea, kriston langile aritua, aditua, denetaik mugituzuna, eta hau guztia gituratzen eta altxatzen lagundu, askoz gehiago izan zen, ez? Guretzako ezinbestekoa zena, ez? Hortaz, azken hilabeteotan, hau abendutik sartu gara bypass egora baten, eta bueno, ematen du guain altzatzen gabiltzela, edo bintzat urrengo urratxei begira jarri garela azkenik, ez? Hortaz, onaino lautan komunitatean egoera, baina, bueno, bai aipatzea, gu kargi ditugula kontuak, eta jakin badakigula, honekin asmatu dugula, gure izateko arrazoia eta gure jarduteko era komunitatea dela. Eta hortaz, ez dakagu dudarik nola doala, baina putzutik irtengo garela eta komunitatea aurrera ateako dela. Eta horraz, horaino, gure partetik. Eskerrak ematea gonbidapenagatik. Bigarrenik barkamenak eskatzea jadanik gure esperientziaren berri jasotzera etorri zareten lagun batzuk bazaudetelako eta ba, bueno, txapa berdina eta aurkezpen berdinarekin gatozelako eta beraz igual bueno, aspertu egingo zarete. Eta beraz, bueno, kafetxo bat hartzeko tartea, Joseba daukagoan eta besteren bat, igual ordu erditxo hau horretara bidatu aldu. Eta azkenik ere pixka bat barkamenak eskatze aldez aurretik apur bat saturatuta pertsonalki natorrela. Iñaki kondo esan duen bezala ba, faktoria ireki berri dugu, guretzako urte luzetan landutako erronka handi bat izan da, handi egia, orain martxan jarrita dagoela, eta benetan ezin iritsita gaude, eta bueno, ba, buru argitasuna igual ere ba, pixka bat makalago, ez. Bueno, gonbidapena onartu genuen pixka bat gure esperientzia txikiaren berri ona ekartzeko, Euskara bizi berritzeko proiektu bezala jaio ginen, eta jarraitzen dugu Euskara ardatzu, eta Euskara bizi berritzea ardatzuen proiektu izaten, pixka bat ba, gauza txiki bat zena ahondiagotu eginda, eta bueno, nola baitz, ba, bueno, ez, pixka bat
gure esperientzia hori ez dagorren beste reflexio oso sakon eta sesuduetan oinarrituta, baizik eta, bueno, ba, justo orain bete ditugun 11 urtetako ibilbide honetan, ba, egin dugun ibilbide horren kronika kontatzera, ez? Osea, atzeko aurrera hasita, Aiaralde Ekintzen Faktoria zer den edo zertara dedikatzen den gaur egun, edo ze filosofiarekin lan egiten duen hizkuntzaren bizi berritzea, pixka bat planteatzen duguna da, hiztunek eta hizkuntz komunitate orokorrak bizitzeko behar dugun ekosistema guztia osatzeko helburua dugula, ez? Eta bizitzeko esaten dugunean da, ba, pertsona batek bizitzeko behar dituen behar izan oinarrizkoenak, ba, jana, lana, lagunak, hezkuntza, kultura, pixka bat hoie guztiak euskaraz egituratzeko helburua, ez? Ekosistema bat osatzarena, euskaraz egituratuko dena, pertsona baten eta hiztun komunitate baten ba, behar izan guztiak asetuko dituena, ez? Baliabideak, pixka bat horiek, ez? Norbanakoarenak eta komunitatearenak, baliabide horiek bizitzeko balio duten baliabideak sortzea dugu helburu, eta baliabide horiek, maila eta esparru ezberdinetakoak izanik, elkarrekintzan jarri nahi ditugu, euskararen komunitatea ahaldundu eta nolabait boteretzeko gure eskualdean, ez? Eta pixka bat zeregin horretan gaude. Gure zaugarri raroetako bat, hizkuntzaren bizi berritzea, euskararen bizi berritzea, oinarri hartuta da, dugune entitate bat garela aintzat hartuta da, ez dugula euskararen banderarik egiten, ez? Osea, ez ditugu egiten gauzak euskara sustatzeko dela aldarrikatuz, euskalduna gara, euskaraz bizi gara, naiz eta gure periferian ba, gure eskualdeaz den bereziki euskalduna, eta gure inkietudeak asetzen ditugu, eta horiek modu natural batean euskaraz egiten ditugu, ez? Eta gerora ikusiko dugu, ba, elikadura buru jaetza lantzen dugu, feminismoa lantzen dugu, ekonomia soziala lantzen dugu, eta horiek guztiak euskaraz egiten ditugu, ez? Eta ez dugu nola baita izatzen, ba, hizkuntzagatik egiten dugunaren bandera hori, ez? Eta planteatzen duguna nolabait ere gure reflexio orokorretan edo ibilbide honetan eta eraldaketa honetan planteatu duguna da hizkuntzak balio behar duela hobeto bizitzeko, ez? Eta bazterreko borroken eta aldarrikapenen bilgune nahiko genuke bihurtu hizkuntza, ez? Euskara izan dadila, ba bueno, ez? Pizka bat esparru eta borroka marginal ezberdinetako arigunea edo aria, ez, lotzen dituena, ez. Eta guretzako reflexio importantenetako bat ere, hau da, ez, hizkuntzak ekarri dezala ere bai, munduan bizitzeko beste modu bat, ez, eta, bueno, ba, Ego Ameriketan eta ondo ezaguna den, ondo bizitzeko tresnak ekarri dizazkigula euskarak, ez. Plantatzen duguna da, hizkuntzari funtzio eraldatzaile bat eman behar diogula, balio erantzi bat eman behar diogula, kezka daukagulako belaunaldi berriek ba, hizkuntzarekiko pertenentzia sentimendua ba, gure garaikoek izan dezakeguna, identitarioa izan daitekena eta hori ba, bueno, ba, galtzen ari dela, ez? Eta beraz, eman nahi diogu hizkuntzari ba, bestelako balio erantzi hori, ez? Beste modu batean bizitzeko tresnak sortzen dituen hizkuntza bat izatena eta nolabait mundu berri baterako atea izan dadila hizkuntza, ez? Pentsatzen dugulako horrek erakargarritasuna eta funtzionalitatea emango diola hizkuntzari eta belaunaldi berriak horren premian daudela, ez? Eta galdera provokatzaile bezala, ba, zertarako balio du euskarak, ba, gure erantzunak dira, balio duela bizitzeko, euskarak balio duela elikatzeko, balio duela komunikatzeko, balio duela etxe bizitza bat topatzeko eredu guzti honetan, balio duela esteko, balio du lagunak egiteko, eta balio du batez ere ondo bizitzeko, ez, delguen bibidez, bestelako jendarte bat sortzeko eta horren parte izateko, ez. Eta guretzate ibilbide honetan oso importantea izan den beste gauza bat aldarrikatzen dugu, ez? Euskarak balio duela, erdarek gurean eskaintzen ez dituzten gauza horiek eskuratzeko, ez? Eta nolabait hasieratik gure filosofia hori izan da, euskarazko komunikabideak sortzen hasi ginenetik bertatik, ba, erdarek egiten ez dituzten gauzak egitea, ez? Ikusentzunezkoak egiten hasi ginen, gurean erdarak zutenean egiten, teknologia berriak lantzen hasi ginen beste inork ez zutenean egiten, orain elikadura buru jabetza lantzen dugu beste hizkuntzek edo beste erdarek egiten ez dutenean, eta nolabait guk planteatzen duguna hori da, ez? Osea,
pizka bat horiek dira sintesi gure gogoetaren edo prozesuaren sintesia edo eta nolabait ere eraldaketa horren oinarrian ba dagoen evoluzio hori ba zergatik, ez? Osea, zergatik pasatzen da duela 11 urte jaio zen irabazi asmori gabeko ikertu dezaket igual, ez? Bakarrik nago distantzia daude. Duela 11 urte sortu zen irabazi asmori gabeko elkarte txiki bat euskarazko komunikabideak sustatu nahi zituena gure eskualdean, zergatik pasatzen den banketxe bat egin nahi izatera edo etxe bizitza blokeak eraiki nahi izatera, ez? Eta pizka bat hori da saiatuko naizela laburtzen. Aieraldea komunikazio lehioa bezala jaio ginen, nahiko azkar pasatuko dut, 2010 urtean, irabazi asmori gabeko elkarte txiki bat ginen, bat ere rekurs ekonomikori gabe eta bat ere langileri gabe noski, eta bueno, hor planteatu genuena zen, hizkuntza bizi berritzeko, euskarazko komunikabideak sortzea zela gure lehentasuna, eta euskaren normalizazioan eragita ez. Egia da, lehen esan bezala, ba, bueno, hasi ginela, apustu batein genuela teknologia berrien alde eta ikusentzunezkoen alde, erdarek ekartzen ez zuten hori gurera euskarak ekarri zezan, eta nola egin genuen ere nahiko berezia izan zen, ez? Auzolanan oinarritu ginelako, ekarpen txiki asko josita, eta gainera jenteari eskatzen geniona, bazen, ba, bueno, egin zezala gustoko zuen hori, eta gainera eman zezala nahi zuen neurrian, ez? Eta nolabait gure proiektuak albidetu behar zuela, ba, pertsona batek hilabetean behin ordu erdi emateko aukera badu edo nahi abaldin badu, ba, guk albidetu egin behar genuela hori, ez? Eta gero militantzia eredua ere, ba, pizka bat diferentea, ez? Izatearena, ez? Osea, egiten zuen hori gustoko izatea zapartea, norberaren asebetetzea ere bilatzearena, ez? Eta nola egin genuen ere, lehenengo bi urteko ibilbideare kuriosa izan zen, zez genuen duela 11 urte, bueno, intraneta erabiltzen genuen, ez genuen apenas bilerarik egiten, eta horrek albidetzen zuen zen ere bai, ba, ekarpen txiki guzti horiek, ba, bueno, bakoitzaren ordutegien arabera egin eta moldatzeko aukera, ez? Eta kuriosa izan zen, eta euskal gintza tradizionalean, beraientzako berrikuntza bat izan zen, nola zen posible, euskara sustatzeko proiektu bat, ba, gaztez beteta egotaren, ez? Eta, bueno, gaztez beteta zegoen, ba, teknologia berriak egiten genituelako, ikusentzunezkoak, diseinua, app-ak, eta, bueno, ba, gauzak, beraientzako erakargarrek ziren gauzak planteatzen genituelako, ez? Bueno, horre aiaraldea.com zena sortu genuen, instituzioekin ere elkarlan hitzarmen bat sinatu genuen, gainera bueno, eskualdeko alderdi politiko guztiak, alderdi popularretik EJ eta EH Bildura sinatu zuten euskarazko komunikabideak sustatzeko akordio hori, eta bueno, finantzazioan oinarritzen zen akordio bat izan zen, eta aiaraldea.com, ba, bueno, bere ibilbidea egiten hasi zen, ez? Eta guk argi geneukan, gaur egune argi dugun bezala, egiten ditugun gauza guztiak ez ditugula bakarrik euskaradunentzat egiten, baizik eta bi euskaldunentzat, nabarmenki, baina baita ere, erdaldunentzat, naiz eta euskara hutsez egiten ditugun gauza guztiak, ez? Iruditzen zaigulako, ba, produktu interesgarriak edo proiektu interesgarriak eskeniala, ba, erdaldun horiek ere euskarara gerturatzen ditugulako, ez? Ditugula. Eta, bueno, non egin genuen ere bai, lehen lauta da lehen radiografia geografiko eta politikoa egin bezala, oza, gu hasi ginen lantzen duela 11 urte, momentu hartan soziologikoki bai existitzen zen, baina, bueno, identitarioki existitzen zen eskualde bat, ez? Eta lagunek askotan bazilatzen gaituzte, konstrukto bat sortu genuela. Aieraldea, guk lantzen dugun aieraldea, dagoelako osatuta aiara politikoko bost udalerrienekin, eta gure inguruan dauden Bizkaiko beste lau udalerrikin, Urduña, Orozko, Arrankudia-Gasoio eta Arakaldo, ez? Ulertzen dugulako realitate soziologikoa hori dela, ez? Osea, Orozkoko eta Urduñako pertsonak ez dira harremantzen, ez doaz eskolara edo medikura edo Orozketetara Basaurira, 30 kilometro salto egin da gure eskualdetik, edo Orozkokoak ez doaz Arratira edo Arrigorriaga eta Basaurira, ez? Orduan hasi ginen sortzen eskualde izaera hori 11 urteren buruan ba, nolabait errotu egin dena, ez? Eta gaur da eguna, ba, musika talde bat sortzen denean, aieraldeko musika taldea dela esaten duena edo plataforma bat sortzen denean, ba, hori, ez? Azkenan komunikabideak badutelako realitateak gorpuzteko ba, ez botere hori edo aukera hori, ez? Azkenan herritarrek ingurugu horretako herritako informazioa jasoala, ba, bueno, identitate hori edo lotura hori egiten dute
bueno, aurrera egiten duelako, ez? Eta, bueno, hor komunikabidean den garapen bat eman zen, oso denbora gutxian, bi hiru urtetan, eta gure filosofia, bueno, berta jente gehiago hasi zen voluntarioki parte hartzen, voluntario horiek koordinatza gero eta zailagoa zen, ordan langile erdi bat sartu zen, gero beste langile erdi bat, gainera langile erdi horiek debekatuta zuten komunikabidean lan egita, idaztea edo bideoak egita, baizik eta bere zer egina zen lan voluntario horiek artikulatzaren, eta hori oso importante izan zen, eta gure hasierako urteetako filosofi izan zen, euskarak behar zituela albeste tresna sortu komunikazioaren esparruan, eta zentzu horretan lanean hasi ginen, webgunea garatu genuen, Eralde irratia, internet bidezko irrati bat sortu genuen, sakelako aplikazioa 2013 urtean, eta 2014an, ba, den beste komunikabide guztiek egiten ari zuten bidearen kontrara, ba, guk webgunean sortu ginelako, ba, eta komunikabide tradizionalak paperezkoak ziren eta webgunerako jauzi egiten ari ziren, ba, guk kontrako egin genuen. Webgune indartsu bat geneukan, eta papelera jauzi egin genuen, eta ziginen banatzen, 15 bat, doan banatzen dugun eskualde guztian, 10.000 15 behin, eta gainera euskararen komunidade guztiaren gana iristea albidetzen diguna, eskualdean dauden 26 ikastetxe publiko eta kontzertatuetatik 23 aldiro bat familia bakoitzari ematen diotelako, ez? Eta modu horretan 6.000 ale banatzen dira eskualden, ez? Bueno, zerbitzu enpresa bat ere sortu genuen, defizitarioa zen euskarazko komunikabide hori finantzatzeko, gero eta trebatua gondelako komunikazio zerbitzu horietan, orduan zerbitzu horiek diru truke ematen hasi ginen, eta zerbitzu enpresa hori sortu genuen, eta gero aldi berean, Aieraldeko Euskalgintza Kontseiluaren sustapenean aritu ginen, ez? Hizkuntzaren normalizazioan eragiteko, ba, bueno, ba, topagune bada, 43 entitate batzen dituena gaur egun eskualdean, dantzataldeetatik sindikatuetara, eta pizka bat, hor, elkarlanean aritzen gara hizkuntzaren normalizazioan, eta euskaraldiaren dinamizazioan, eta beste. Eta, bueno, horre mugarri temporal bat gertatu zen, 5 urte bete genituenean, merezimenduaren guretzako oso berezia izan zen, merezimenduaren argia saria eman zigun argia astekariak, guretzako referentzi handi bat zena, eta proposatu genuena zen, bueno, ordura arteko 5 urtetako ibilbidea baloratu, eta hurrengo 5 urtei begira jartzearena, Aieraldea 2020 gogoeta estrategikoarekin, ez? Orduan ematen zuen zera futurista bat, 2020, baina 2021 gaude, urte bat pizka bat raroa pasatu da gainera, eta gu gogoeta estrategikoa gabe geratu gara, ez? Oso gogoeta luzea izan zen, jente asko inplikatu nahi genuelako, eta bien bitartan gainera ezin ginelako geldituz, eta gure komunikabideak eta elikatzen jarraitu behar genituelako, eta nolabait guretzako ere sakona izan zen, ez? Ba, estrategikoa horrela artikulatuta esaten dugu. Ba, gogoetarren ondorioz planteatu genuelako, ba, gure eskualdeak behar zuela ginekologia zerbitzu bat, behar zuela ospitale bat, behar zuela banketxe bat beste eredu batetakoa, eta hoe guztiak euskarak ekarri behar zituela, ez? Osea, pizka bat, ba, joan zitzaigun lapikoa, baina, bueno, zentzu horretan planteatu genuen, ez? Nolabait gogo eta 5 urteko balorazioa egin genuenean, esaten genuen, bueno, ekarpen importante bat egin diogu hizkuntzaren bizi berritzari euskarazko komunikabideak sortuta, baina ez da nahikoa, ez? Ez da nahikoa erdaraz bizi den errealitate baten berri euskaraz ematera mugatzen ari garelako, ez? Eta zentzu horretan planteatu genuena zen, ba, bueno, bizitzako esparru guztietan jenteari euskaraz bizitzeko proiektu eraldatzaileak proposatu behar genizkiola, ez? Eta errealitate berri horiek bizitzako esparru guztietan jarri behar genituela eraldaketa sozialaren norabidean, ez? Bizka bat, ba, bueno, lehen aipatutako balioa erantzi hori hizkuntzari emanei dioguna ba, artikulatzeko, ez? Eta helburua ere, pues oso handi naia, ez? Ginekologia zerbitzu on bat eta ospitale bat eta banketxe bat montatu nahi baldin badugu, da, ba, nahi dugulako edo gure helburua delako, gure eskualdean euskarak hegemonia hartzea eta erdigunea hartzea, ez? Eta pizka bat bizio eta misio horrekin jardun dugu azkenengo 5 urtetan bere argi eta itzaliken, ez? Bizioa zehaztu genuen, euskararen komunitatea balio eraldatzaileen arabera alduntzea dugula helburu, jendartea saretu, indartu eta eraldatzeko euskararen unibertsoa eskualdeko bizitzaren erdigunean kokatu arte. Bizioa pizka luzeago, ez dizuet irakurriko,
eta gure balioak ere definitu genituen, ez? Tokikoa garela, komunitarioa garela, eraldatzaia garela, eraikitzaia garela, batez eta guretzako hori oso importantea da, oza, ez gara fijatzen edo zentratzen gaizki ikusten ditugun gauzetan, baizik eta gauza positiboetan, eta gauzak eraikitzeko eta propositiboak izateko bokazioarekin lan egiten dugu, eta gero ere librea garela, ez? Eta guretzako ere hori oso importantea zen, komunikabide bat zen ordurarte gure proiektu nagusia, eta orain zoritzarrez lautadakoek eman dituzten albiste txarre hoien aritik ere, guk instituzioekin oso harreman gora beratzak izan ditugu, aleak ere ondo izango duen bezala, ba, bueno, ez, azkenean inorez dago kontente egiten duzun lanarekin, eta guretzako oso importantea zen gure askatasun hori defendatzarena, ez, eta gero hartu ditugun erabakiak ere faktoria eraikitzeko eta bat ere finantzazio publikorek ez bilatzeko ere horren horren kontura izan dira, ez. Orduan, reflexio estrategiko horretan planteatu genuena zen, bueno, komunikazioan egin dugun hori, egin behar dugu bizitzako esparro guztietan, ez. Orduan, 5 urte pasatu ditugu komunikazio proiektu sendo bat egituratzen, baina orain egin behar, eta hizkuntz normalizazioan eragiten kontseiluaren bitartez, eta hori berdina orain egin behar dugu hezkuntzan, elikadura buru jabetzan, feminismoan, ekonomia soziala aldatzaian, kultur sorkuntzan, identitate komunitarioan, askitasunean eta berrikuntza eta garapenean, ez? Eta normalean helburu horiek zehaztuta, base baliabide behar ditugu toki horretara iristeko, ez? Orduan erabaki genuen izaera legal berri bat behar genuela, elkarte izaera ahulegia zela horrelako tamainako erronkari heltzeko, egoitza sozial publiko bat behar genuela proiektu guzti hauen epizentro eta islada izango zena. Diru gordailu bat behar genuela, oza, behar genuela gaitasun ekonomiko bat garatu, ze munduak bueltak ematen ditu diruaren arabera, eta euskarak ere behar du dirua mundua gure norabidean biratzen hasteko, eta behar genuela ere denbora gordailu bat, ez, deitzen genduguna, ez, agente askoren aktibazioa eta lan voluntarioa behar genuela, ez. Kooperatiba izaera hautatu genuen, eta elkarte izaeratik, oza, elkartea bera subrogatu genuen kooperatiba batean, irabazi asmori gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba batean, eta kooperatiba horren alde egin genuen ere nolabait ikusten genuelako, ba, bueno, epe luzerako apustu bat egin nahi genuela, eta jenteak, langileak, bertan geunden langileak, orduan 10 langile edo egongo ginen proiektuan guztira, ba, bueno, pertenentzia sentimendu hori ere garatzeko, ez? Ez gintezen izan kontratatu dutxak, elkarte baten kontratatu dutxak, eta proiektorekiko atxekimendua garatzeko, eta epe luzerako, ez? Bueno, pues hemen jubilatzeko asmoa izateko, ez? Osa, benetan jasangarria eta sustengarria izan zedin, ez? Eta, bueno, orduan erabaki genuen kooperatiba bakar bihurtzea, genukan enpresa hori, zerbitzu enpresa hori, alde batetik eta beste alde batetik elkartea, baina bueno, erabaki genuen entitate bakarrean fusionatzea, elkartea bihurtu genuen kooperatiba, eta kooperatiba horrek peripezia legal ikaragarri bat zuen ondoren, zurgatu egin zuen SL hori, ez? Osea, notariok ere pizka bat harrituta esaten zigun hori oso oso gutxitan gertatu zaiola, eta kooperatiba hori osatzen dugu gaur egun langilek alde batetik eta bazkide erabiltzaiek bestetik. Gaurkoz 500 famili bazkide gara kooperatiban, erabiltzaia garenak, eta 9 lan bazkide, beste 6 pertsona daude lanean kooperatiban ere, baina oraindik ez dira lan bazkideak, eta kooperatibaren erabakimena ere banatuta dago. Langileek erabakimenen erdia daukagu eta bazkide erabiltzaileek 500 familia horiek beste erdia. Baina jarri genuen arau berezi bat ere bai, proiektu soziala inoiz ez edin kamustu, zela ezela nahikoa erdia gehi bat erabakiak hartzeko, baizik eta langileen erdia ados egon behar zela eta familien erdia ados egon behar zela edo zein erabaki hartzeko, ez? Nolabait ere inoiz ez itezen gaiendu langileon interes partikularrak proiektu sozialari, ez. Bueno, eta beste erabakia hartu, bueno, entitate bakarra, irabazi asmorik gabeko erabiltzaileen kooperatiba bat, eta helburua, ba, esandakoa, bizitzako esparru guztietan euskaraz egituratuko diren alternatiba eraldatzaileak sortzea. Euskaradunen behar material eta sozialak asetzeko, balio eraldatzaileen arabera, euskaraz bizi ahal izateko. Eta orain estrenatu berri dugun faktoria, ba, zen beste erabaki hura, ez? Osea, urtetan dirua biltzen egon gara eta gaitasun ekonomikoa biltzen egon gara, jendearen aktibazioa eta denbora gordailu hori artikulatzen egon gara.
kooperatiba izaera hartu genuen, eta laugarren baliabide nagusia erronka hoiei aurre egiteko zen egoitza sozial publiko bat irekitzarena, proiektu guzti hoien aterpe izango zena, ez? Eta 2018 urtea, eske oso denbora gutxi izan da, edo asko ez dakit, baina oso luze eginda prozesua, erabaki genuen kooperatibako baliabide ekonomikoekin, eta kooperatibako bazkiden baliabide ekonomikoekin, Laudioko industrialdean kokatuta dagoen 500 metro karratuko pabilloi bat erostea, hor eztabaida horiek izan genituen, finantzazioaren aldetik udalekin kontatu edo ez, baina erabaki genuen guretzako tresna oinarrizko bat zela, eta gure gaitasunetan eta sinisteko modu bat zela ere, guk gure baliabidekin eta gure kabuz egite. Ez? Eta erabaki genuen bat ere dependentziarik gabe, bueno, bakarrik banketxei erosi genen diruaren dependentzia da, daukaguna, baina instituzioen inolako menpekotasunik gabe sortzea proiektu hau. Jasotzen ditugu diru laguntza, baina proiektu zehatzetarako, ez? Baina nolabait tresna bertebradore bat zela guretzako eta gure kabuz erostea eta erreformatzea erabaki genuen, ez? Zazpire, 1.000 euroko inbertsio hori zen duela urte bat obra egin baino lehenago egiten genuen aurreikuspena, orain zenbaki hori haundiagoa bihurtu da, zoritzarrez, baina bueno, gure baliabidekin aurre egin diogu horri, ez? Eta faktoria zer den, horrekoetan ere infografia hauek ekarri ditugu, orain benetako argazkiak ditugu, baina ez ditut, baditut, baina behar du deskonektatu pizka bat eta orain erakustarena, ez? Baina, bueno, faktoriak dituena dira lau ardatz nagusi, ez? Dauka ekonomato bat, elikadura buru jabetza lantzeko, iazko pandemia egoeran guk ere hasi ginena etxez etxeko zerbitzua tokiko produktu ekologikoak banatzen, eta oso arrakasta handia izan zuen, eta denda temporal bat ireki genuen Basalarrina Euskaltzalen elkarteak Laudion daukan lokal batean, orain jadanik trasladatu duguna faktoriara, aur eta familientzako gune bat, Kokoriko gure hezkuntza proiektua, bertan eskolaz kanpoko ekintzak, aurbesoetakoen guraso taldeen taldeak egituratzen ari dena, bueno, udalekoak eta horrelako kontuak antolatzen ditu. Oholtza bat du, antzoki formatoa duena, eta bueno, oholtza hori pizka bat erabileran hitzekoa da bezala. Eta gero ditu bulegoak eta bestelako azpigitura osagarriak, ez? Taberna bat du eta sukalde bat ekonomata hori lotuta dagoena, tokiko produktu ekologiko horiek sukaldatutako, sinatutako janaria saltzeko eta baita ere otorduak eskaintzeko asteburutan momentuz, kamerinoak, bilera gelak eta bueno, kanpoko espazioak eta beste. Bueno, hau dira nahiko antzeko dago, ez? Inaki, ba, errutik oso antzeko dago. Hau da, espazioa, goikoare, horrela dago, baditugu argazkiak. Eta, bueno, ez dut aipatu, baina dut importantea dela, ze lautadako Euskararen komunitatek ere aipatzen zuen bazkidetzena, eta oza, guk hasieratik eta gure filosofiari erantzunez edo planteatu dugu bazkidetzak ordura arte edo orain arte konpromisozkoa ziren bazkidetza batzuk, euskarazko komunikabideak sustatzeko konpromisoa zuen jente batek diru ekarpen bat egiten zion proiektuari, baina gogoetara estrategiko horren ondorioz planteatu genuena zen bazkidek guk sortzen genituen tresna eta zerbitzuen onura materialak jaso behar zituztela. Osa, jenteak behar zuela bazkidetu jasotzen zituen onurengatik, ez? Eta gaur egun gure bazkidek faktoriako kantinan garagardoak merkeago erosten dituzte, janaria merkeago erosten dute, ekonomatoko erosketak merkeago dituzte, kultursarrerak merkeago eta lehentasunez erreserbatzeko aukera dute, udalekuak eta eskolaz kanpoko ekintzak askoz merkeago dituzte, eta bueno, bestelako onura batzuk, ez? Bizka bat filosofia horri erantzunez, euskarak ematen dizkit hobeto bizitzeko eta gainera nire balioekin bat egiten duten balorekin edo bizitzeko aukera. Horain beste zerbait eskatuko dio. Bai, venga. A ver, zelan ikusten diren. Bukatzen dute, horain, inaki.
A ber, desordenatuki, baina... Ze, artistikoak argazkiak. Hori, orduan oraindik ekonomatoa jarri gabe zegoen, goiko solairuan, gaur egun jarrita dago, hoiek bulegoak dira, kooperatiban gaur egun lanean dauden 15 lagunen bulegoak. Hau da, plaza irekia, holtza plaza ireki honetara begira egon daiteke edo barruan dagoen beste areto batetara, pentsatuta dagoena ikusentzunezko plato bezala funtzionatzeko, gure Davidaren garapena bermatzeko, pizka bat hor egiten diren jarduera guztiak ba, bideoan grabatu eta realizatu ahal izateko. Goiko plaza sortzen den beste espazio osagarri bat. Bueno, zakite. Bueno, ez dira argazki honak, hasik ez dugu denbora galduko. Kantina, sukaldea, bazkidek ere txoko bezala erreserbatu dezaketelako faktoria, edo osorik edo haietako espazio batzuk. Hau da barruko areto multimedia hori, oza, pixka batera bieran hitzekoa dena, hiru kamera robotizatu izango dituena ikusentzunezko plato funtzio hori izateko, eta kultur sorkuntzan pixka bate ikusentzunezkoen ekarpen bate egiteko. Tartekare erabiltzen dena aurren aurbesoetakoen mugimendu librerako espazioa zen, egun horretan. Hau goiko plaza eta bulegoak. Holtza, ez dela ondo egik ikusten ere, gure bazkientzako inaugurazio ekitaldia. Eta, bapo, bai. Bueno, ara. Etenga, den-dena egurrez eraikia izan da. Energia geotermikoa sartu diogu pabioari, 200 metro linealeko bizundak eta egin ditugu pabioia berotu eta osteko, eta bueno, alik, gure balioekin albeste bat egiten duen duten ereduak eta materialak erabili ditugu, gure konsumo guztiak, telekomunikazio guztiak izarkomekin ditugu kontratatuta, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, telekomunikazio zerbitzuak eskaintzen dituena, Goienerrekin elektrizitatea, COP47ko bazkideak gara, Olatu COPeko bazkideak ere bai, eta bueno, pizka bat, zentzik jo, anariren pase. Bai, bueno, listo. Eta bukatzen dut, bale, bai, Iñaki. Bueno, daki zein ikusten den hobeto. Gaur egun, Aieraldekin zen faktoria guzti hau da, batzuk garatuagoak eta markak aldatu ditu, orain faktoriaren irekierarekin, komunikabide bat daukagu, eta tokiko telebista piztearen erronka, eta papelesko tresnetan ere jauzi bat emateko tresna, Euskalgintza kontseilua beste entitate batzuekin hizkuntzaren normalizazioan eragiteko, ekonomatua bera, likadura burujabetza lantzeko, komunikazio zerbitzak ematen zituen enpresa hori marka bezala mantentzen dugu, komunika, feminismoa lantzen dugu, eskualdeko mugimendu feministari baliabideak eskeniz, eta topaketak eta komunikazio baliabideak eskeniz, ekonomia sozial eraldatzaia, kultur sorkuntza eta lehen aipatutako hezkuntza. Joan zaiten bora, Iñaki. Bale. Pues, bueno, torkizunari begira kontu hauek, bueno, faktoria ireki dugula, demora gordailu hori, oza, bazkideak onura horiek izateaz aparte, badaukagu aldaera bat dela bazkide aktiboa, diru ematen duena izateaz aparte demora ekarpen bat egiten diona proiektuari, urtean 20 ordu, nahi duen zereginan eta nahi duen momentuan egiten diona, etxebizitza eredu kooperatibo eta komunitarioak, horiek sustatzearena, lehenengo sektoren sustapena, ez dagoelako apenas barazki zainik gure eskualdean, beste sektoretakoak bai, baina barazki zainik ez, eta gero faktoria espazio berrien sustapena, ez, arlokakoak edo orokorrak, zeguk autu bat, oso eskualdeko proiektu izan gara beti, eta autu bat egin behar izan genuen, inbertsio hau laudien egin genuen, betiko laudiozentrismoa helikatu zareta gehiago, eta bueno, hor, beste herrietarako beste espazio edo beste proiektu batzuk planteatu nahiko genituzke ez. Eta gero falta zaiguna, hori kadukatutako gogo estrategiko hori berritzea ez. Osea, pizka bat sortu ditugun proiektu guzti horiek artikulatzeko fasea nola egingo dugun, ea proiektu horiek emantzipatuko diren eta kooperatiba txiki bihurtuko diren, eta beste guztion artean federazio bat edo bestelako elkarlan egitura batzuk planteatuko ditugun edo nola egin. Bueno, eta horiek. Gracias.
duzue, galdera kontakte txiki bat zabalduko dugu, eta gero bat lagutuko diogu dinamika egiteko bat izka bat, edatuko gara esatu bezala biologiko zari bat egite, baina, bueno, gazte zera nio brindu dira, ez da, dizkak ez da denez, gurekin egiteko, ba, zuen, zuen txanda, galdera egiteko, elkarri ere egin da, dizkiozko galdera, nio, zuen. Interesgarriak, bai bi... Txuta da zozer? Bai. Bestela, aurlora, itxeringo dut, aiazta. Bale, hori, hori interesgarriak, ekarri dizkiguten bi, dizkigu zuen bi esperientziak, mila esker etortzeagatik. Eta hori, hori ikusten da, bai batzuek eta bai besteok, asko lan duzuela, ez? Hasieran saretze lan hori, ez? Pixka bat, ikuspuntu ezberdinetatik, bai? Eta oso polita da hori ere bai, ez? Osea, nola batzuek ba bueno, ba pizkate komunika familia, osea pizkate eremu hurbilago hoietan eta besteak ba bueno, ikuspuntu beste bueno, beste ikuspuntu batetik nola egin duzuen. Eta horrek agian ba gero autonomia lantzeko ere sekulako ahalmena eman dizuete bai batzuei bai besteoi, ez? Osea, edo zuek ja ari zarete horretan, ez? Modu batean aialdean, baina ikusten da baita ere, lautadan baduzuela horri esker erantzun ahalmen bat, eta baita ere erakundeekiko menpekotasun hori gainditzeko ahalmen bat, ez? Nola ikusten duzu pixkate kontu hori edo hortik dijoa kontua. Bai, bueno, hasieran saretxe hori eta talde eragiri entitaten gana jotxearen helburu hori sortu zen, hasieran nahi genuelako, bueno, hori euskara sustatzeko helburua jarri genuena, eta elkarte, betiko elkarte horietan, olbea eta horietan, esan dudan bezala, ez ginen iristen jendearen gana, eta egia esan, elkarte horietan bilatzen genuen, herriko egoera linguistiko aldatzea. Baina jendea zuen erakargarri egiten. Orduan, bai, jo genuen taldetara, eskatzen genien konpromisoa zen gutxiago, zen bakoitzaren taldean hizkuntzoiturak aldatzea. Horrek, gerreka ekarri zuen ere bai, taldeko izaera, talde guzti horiek komunitatearen parte zentitza eta bai zaltzela kriston argazkia handi zeltitu ginen, eta bai zaltzela, hasieran instituzioetara joan ginenean, gure hor dagoa izan zen. Behitu ez gara 100 pertsona bakarrik. Gara 100 pertsona, eta horietako 80 ordezkatzen dute, talde, herri, edo horrelako bat. Orduan bai zaltzela oso garrantzitsua, ez izatea norbanakoen babesa, baizik eta entitate, eta herrien, herri txikien tandien babes hori. Bai, hori, bueno, besti gabe aipatzea, ezinbestekoa dugula, honezkero ja herrietan dazkagun sareak, batzutan ez di argiak, ez, batzutan ez dakagu horren argi ze osasun maila dakaten herri ezberdinetan, ez? San bezala, 60+ herri garelako, 63 okerez banago, eta hortaz, ba, bueno, batzutan ies egiten digu informazioak. Baina, bai hori, funtsezko tresna dakagula, baina jakina, neurriz jakin behar dugu zelan eta ze eskatu aldiegun, ez? Esate baterako, bale, prestu, baino astero ibiltzen bagara euren atzetik, ez nuke horren, ez dakit, nola esan, ez? Ba, bueno, neurriko lanak eman behar zaizkiela askotan. Bestela, ba, bueno, jardungo lukete bestelako egitura batzuetan, baina hoxe, ezinbestekoa da sare horiek lortzea, eta Jon Pik esan duen bezala, baita ere, jardu nahi badugu hemenetan, ba, ez horiek sare horiek, baizik eta baita ere, ba, entitateak, bestelako taldeak, edo, bueno, gurekin jardu nahi dutenak. Guretzako eren nahiko importu... Zer? Ah, bale, konpartitzen dugu, kobizagatik. Guretzako ere importantea zen ere, saretu izan gara
balantzen ditugun esparru hoietako jendearekin, baina guretzako ere bazen importantea eta beti jartzen genuen adibide bezala, astea, Laudioko futbol taldeak zerbait esaten du, ez? Kriston bazkide pila ditu eta jo edonor jartzen du, ez? Osea, udaletxak ez dio doministikurik egiten, ez? Eta guretzako importantea zen gueren hor izatea, ez? Osea, eta jente asko egotarena proiektuaren atzean eta gaur egun lehen aipatu dut 500 familia direla kooperatiboko zerak, na claro, familia hoiek ez dira unipersonalak, osea, 1500 lagun inguru dira, nolabait proiektuarekin bat egiten dutenak eta guretzako importantea zen hori, ez? Osea, nor izatea, ez? Osea, ba bueno, ez? Osea, ta indarra izatea, gaitasun ekonomikoak izatea, proiektuak izatea, ba nolabait ere errespetua ere ba jasotzeko instituzioen partetik batzutan ba galtzeko tendentzia hori badutelako. Ta guretzako saretzea ere bai voluntarioekin eta baita ere ba elikaduraren esparruan ekoizlekin, ez, konsumo eredu hori sustatu nahi duten pertsonekin, feminismoarekin, hezkuntza eraldatzailearen ereduan lantzen dutenekin, osea, faktorian eta orain hasi berria den, ba apenas 10 eguneko ibilbidea dauka, osea, ikusten da nola ba, ez, sare partikular hoiek bat egiten ari diren, espazio honetan eta gainera elkarrekintzan jartzen ari den eta sinergian sartzen ari diren, ez? Eta euskararen bueltan, ez, sare hoiek artikulatzarena, ba bueno, ba ikustute gauza importantea dela, ez? Eta proiektu bakoitzak bere sareak egingo ditu eta gero sare horiek josi egingo dira bata bestearekin, ez? Osea, eta oso lan importante izango da. Vale, beste galdera baterako edo iruzkin baterako tartea eta gero dinamikarekin hasiko ginateke. Norbaitek zozer galdetzeko gogoa? Bueno, ba, dinamikekin hasiko gara, bale? Holan, demora tarte majo aukiko dugu horiek lantzeko, eta, bueno, txalo bero bat irurei. Eta, gonbidatuko ditugu hemen geratzera, eta gurekin nahi badute tartetxo bat pasatu, ez da luzea izango, osea, que nahi baduzu hemen geratu gurekin, ba, zora garri. Egingo ditugun bi ariketen asmoa da, hemen bagaude Gasteizko talde euskaltzale, zerbitzu, euskara zerbitzu, auzoetako talde, hezkuntzan, komunikabideetan, ba, aritzen garen jende asko gaude hemen, ezta? Jende ezberdin asko. Orduan, lehenengo ariketaren asmoa izango zen identifikatzea zeintzu garen eta zertan ari garen apurtxo bat, ez? Eta horretarako, ba, pentsatu genuen Gasteizko mapa hauek hartzea eta horrekin, ba, ea lortzen dugun hori identifikatzea. Eta zitzen diren egon gara, modu bateko edo besteko zaretak. Eta guk ikurimeko eta dugu zein den Gasteizen daukagun edo eduki dezakegun sare hori, ez? Jongo gara eraikitzen, orduan, hiru oinarrizko galdera egingo ditugu, bai? Eta bakoitzak egotziko diogu zenbat kolore, bai? Orduan, eda pixka kokatzea mapan, antzatu dugu dugu dugu, banan, zako jaten, eta hiru galdera, badago gogor bat hiru baita nagusia dira. Uste dut, hori kolorek ere dugu gomartzen bari, eskatik azken bari. Berdez jarriko dugu, lan egiten dugu lehen. Dut egiten dugu lan kokat, geografiko kibutxi gora bera, lan egiten dugu lehen hori, ez dugu zertan esan jarri dira, nuen lan egiten dugu lehen. Gero jarriko dugu baitere, uste dut, berdez, no bizi garen, ez? Bizi garen, hausonetan, bestean, dakilun, kanpoan bizi gara, jarriko dugu lehen, bai, edo zer dut, nahi dugu lehen, bai? Laranja jarriko dugu, nunta dagoen, guk lan egiten duguen ere hori, bai, gutxi gora bera, bai? Eta gero horiak eukiko dituzu bat baino gehiago jartzeko aukera, eta hor baino gero dut idatzi ezakezu, ez? Non eragiten dugu gure bizitzan, ez? Edo non eragiten dugu, edo non aritzen gara, euskaratik eragiten, ez? Bueno, badaukagu aukera, eta Gasteiz handia da, ikusten dugun bezala, nahiz eta gauza pixka erdialdean bilatzen diren, horrek horrean,
Gazteiz osoko irudi bat daukagu, eta sarea berez, ba, leku hori lotzea dekin lotzen da, eh? Beraz, ba, bueno, hori da pizta dugun bitea, eh? Ikustea jaso ditugun esperientzia bidek hartuta, gazteiz ekiditzak egunak ere, propioak eta landuta, ba, ikustea, ahalmena bat daukagula, ameka horren ekin bakarri, bai, sarea bat lotzeko, eta ez dut, militaritasun, ondia bat antzera bat daukagula esko artean. Bueno, arteite eskana egon bai usten dut, hori asko dago dinioso antzear, berdea, ba, hartuta daukagu, ez? Oine proposatuko dizueguna da, bestarik eta erraz-erraz bat, eta da, gaur egon bidatu ditugu lautadakoak, euren esperientzia eta euren hausnarketak eta asmoak gurekin partekatzera, entzun dituzue, zer zan dituzten, nola ziziren, nola jarraitu, orain nola duden, eta gero, ba, aiaraldeakoen proiektuak zegarapen izan duen, aiaraldea.com zenetik, ba, oina arteraino, ez? Ordan eskatuko dizueguna da, hiru ideia nagusi idaztea. Eurek esandakoetatik zer den edo zer uste duzuen erabilgarri izan daitekela Gasteizen euskararen komunitate bat osatzeko edo guk geuk zer egin alko genukeen eurengandik jasotako ba ideiekin. Bakarrik hori eskatzen dizuegu. Zer iruditzen zaizuen erabilgarri eurek esandakoetatik. Bakoitzari hiru, norbaitek lau idatzen nahi baditu, lau idaz ditzala, eta norbaite inspiratuta aldi mago eta bost idazten baditu, zora garri. Gero horre dana jaso ingo ditugu eta bidaliko izkizuegu danoi. Orduan, gaurko saioaren asmoa bakarrik da hausnarketaren, gaurko saioa izango da hausnarketaren abia puntua. Orduan batez ere egin nahi duguna da, zuek zer jaso duzuen horren berri izan. Eta aurrerago, ba, saio hauek antolatu ditugun lau elkarteak behintzat, prest gaude ba, zuekin hausnarketan jarraitzeko, ea Gasteizen zer egin daitekeen, edo zerrez, edo behintzat denon artean hitz egiteko. Eta bueno, oraingoz horraino. Hiru ideia nagusi esan dituztenetatik, Gasteizerako bueno, egokitu Gasteizen egokitu alko liratekenak edo aprobetxagarriak izan daitezkenak Gasteizen, bale? Nahi baduzue ariketatxoa hementxe utziko dugu. Oso ondo egin dugu, sortzak eta gota bost dira, esan dugu bi orduko zai bat izango zala, ba, bi ordukoa. Eta guke ideia batzuk baino ez. Bueno, bi kontu. Zuen papertxo berde horiek, mesez, gero utzi hemen erdi-erdian badagolako taburete beltzat, ba, usten baduzue hor, jasoko ditugu, eta, bueno, topagunea ibili da saioen koordinazioan, orduan, hartuko ditu, egingo du laburpen bat, didaliko digu, bueno, lako zerbait ez? Vale. Bueno. Eta, tauretaren ondoan aurkitxo bat dago, eta gaur saioa prestatzen ari ginela akordatu gara, ba, badirela mapa hauek gehienok ezagutzen dituzue, baina, bueno, baten batek igual ez dago ezagutzen, eta da, zenbatek ulertzen dute euskaraz Gasteizen, eta Araban, ez da? Eta zerbitzu, euskara zerbitzu ezberdinek ataratako mapak dira, eta bueno, oso ikusgarriak dira, ez, datuak, eta bai Arabako ezagutza eta bai Gasteizkoa, orduan, bueno, nahi badu dituzue hartu, ba, alki horretan dauzkazue, hartu nahi ainaz, asko daude. Eta amaitzeko ideia, bueno, holako gonbite bat eta ideia batzuk transmititu du nahi dizkizuet. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko Gasteiz euskaldunago bat lortzeko bidean gaurko hausnarketa hau gurekin batera egiteagatik.
Ziklonen helburu nagusia, gazteiztar euskaltzalei formaziorako eta osnarketarako, elkar ezagutzeko eta berazteko, uneak eta guneak eskaintzea izan da, lau saioen asmoa. Gaurko saioan ikusi dugu, Arabako bi eskualdetan, periferia deitzen diogun horretan, euskaltzaleak elkartu eta antolatu egin direla, indarrak eta gogoak batzeko, eraginkorragoak izateko eta jende gehiagoren gana iristeko. Badakigu leku bakoitzeko errealitatea ezberdina dela, eta bia puntuak anitzak. Baina eragiteko jazten hitzaldi zikloa antolatu ditugun lau elkarteok, gonbidapena egin nahi dizuegu uda ostean egun hauetan hasitako bidearekin jarraitzeko. Ondo hausnartu behar da, zertarako eta nola elkartu, baina naiz eta zalantzatik abiatu, garrantzitsuena abiatzea da. Ekitea eta egitea, uste dut norbaitek esan duela, egitearena ere bai, ez? Uste dugu ez dela inoiz izan Gasteizen horrelako aberastasun euskaltzalerik. Alde batetik euskara taldeak, hainbat. Euskaltegiak, beti egon dira hor, baina, bueno, hor jarraitzen dute, zorionez. Bueno, zorionez edo zoritxarrez, oraindik ere jende asko dagoelako euskalduntzeko, ez? Hor ditugu euskara zerbitzu ezberdinak aliatu gisa, bai udalaren euskara zerbitzua eta bai aldundiarena. Hor ditugu bertako euskarazko komunikabideak, balea bezalakoa, Gasteizen kasuan, eta Aiaraldea ere, ba, hortz ez da. Hor ditugu kultur proiektu euskaltzaleak. Dela Oian Eder Euskaren Etxea bera, dala Kafean Txokia edo Gasteizen dauden beste batzuk. Hor ditugu aisialdi egitasmo interesgarriak eta Gasteizen euskaltzale ugari. Uste dugu inoizko garairik onenean gaudela eta badugula ba olatutxo batera igotzeko aukera eta bueno, ba gure gonbitea da gurekin batera ba uda ostean hausnarketa honekin jarraitzeko eta ea kapaz garen kapaz, edo ikusten dugun egoki, hori gure erabakiaren ondorio izango da, ikusten dugun egoki, ba, edo euskararen komunitate bat osatzea, edo euskaltzaleon kontseilu bat, edo dena dalakoa. Gure hausnarketetatik urtetzen dan horri, ba, ea gogoa diogun ekiteko, eta hori da gure gonbitea. Alearena, Geu Elkartearena, Lazarraga Kultur Elkartearena, eta Araba Gara Euskara Taldeen Federazioarena, topagunearena.